Bueno, garai bateko adiskide elkarteko nikilei buruzko nondik noakua pixkat azaltzeko, egin behar deus salto aurreko mende bukaera arte. Eta bai hortxe, laro eta hamazazpigarren urtia izango zen gutxi gora bera. Nik orduan egiko nituen, hamasei, hamazazpi bat urte, asko jota. Eta han elkartze ginean, herriko gaztiak, hor, gehien zunok dakizuen bezala, hor eleizan onduan bazan, alako eraikin zahar bat, apaizetxea zion goian, eta azpikaldian zakan guk ez dut egin zentrua. Oso lokal, txikila eta berezila zan, eta batez bazakan xarma, olako xarma berezila zakan kokapenak, anibili gehan danok, nik uste bakizuela zerta zaina izen, bazakan olako lekua bea berezila zan, eta bai festetan, eta bai, bintzat, kontua, hor juntatze ginean, herriko gazteko adarailan, eskamutilak, zi 14 bat urtetatikan, hortxe, 14 bat urte, eta 18-19, 20 urte bitarteko neskamutil kuadrailak, eta garai hartan, eukizun, guk zentrua zate ginen, zentrua zan, orduan guretzako, danak hori izan da ulertze ginen, eta eukizun olako susperralditxo bat, eta garai hartan, junta baten sortu genuen, eta ni neu kiden itzan juntakoa, taberna bezala funtzionatzezun, azkenian edari jazauden, taberna edo soziade bezala, zango genuke. Eta antolatze ginen, festetako ekintzak, eta gazten egunako, eta gaur egun itianan antzea. Eta aldako, proposamenetako bat izan zen, nikila gateatzia. Nikila, zoze, marrazkitxo bat ino, bozeto zozein, eta, ez dakite, gehien bat, ez, igual, diru ateatzea aldea baino gehiago zen, ez hautzea emateatik, ez lekua beha zentroa, eta, eukitzeko, geure zoze eukitzeko. Nik ordun garai hartan, denboa pasa eta marrazten da bastante ondo moldatzen itzan, ordun ekidiak, proposau ziren, abertzatik ez nuen marrazki bat iken oso ze bozeto bato, eta, eta nei hori proposau ziren, beste batek ordenadorez uste zerbait egintzula, eta azkenian erabaki genunian momentuan ez da inungo misterio ez da. Nik garai hartan, komikiak eta ikustia gustatzen izaitan, Zipi Zapeta, Mortadelo y Filemon, da Asteriz da Obelixen komikiak egitzen dituen etxian, eta idea hortitxik etorri zitzaitan. Jarren izan olaxe hartuan behin hartu nune horri jata arkatza, eta komiki batei behiran egola, hor piskat bombila piztu izaten, eta hemen Asteriz da Obelixeko marrazkia ikusi nunean, horra azaltzea, portadan azaltzen, Obeliz, Jesu Kriston arrizarra bizkarren zula, eta pentsa nun ere baitan, zatik iztititzen hor, harrian partez, zerbeza jarra bat, jartze baldin maziot, eta nire baitan, neuri garrazi jaintzian, eta pentsa nun, hortikan, zehozeitetan, eta nire jake garrazi jaintzian, bakazu besti ere ingozi, eta, presentakoet, eta zezatetan. Eta hola esan zen, arkatze zindako marrazki bat, antxe zentroa juntau ginen, arratzalde batean, eta mailan jarri ginen, eta, nik hau indit, ze iruditz zaizuen, eta jendia, parrez da grazila intzitxon jendia, eta, aurrea. Gero baita ere, beste gauza bat aipatzia hartu zaitena, hori, ez, mailan gainean marrazkia hori aurrian zehola, pentsa ginen, nik, marrazki jasoilik, ez, zoze jarri berko jo azpin, ez, ze jarriko jo letra batzuko zean, da, beste gabe erabaki ginen, aizarna zabal hartzia. Eta ni, komenta honi, nik marrazten da zean, da, ondo moldatzen hau, baino letra txarra zagat, eta beste mateko hor jarri bezala. Eta hori, letra horiek idatzi zituen amaia belokik, oso, letra politia zagan, letra artistikoak eta ite zituen, eta bai, eta orduan, bintzat, amaiak idatzi zuen arrazpilan arkatzakin aizarna zabal, eta hola hartu nuen, eta hasieran pintauko ote genuen, ez ote genuen, koloria, bestia, eta koloria egin da zen da garesti hartetzei gero, eta
holaxe txuri beltzean, hartu marrazki hori, etxe eman, eta rotula hori egin dena repasau, eta holaxe, junuan imprenta, eta nik hilak eta zituen, eta bueno, gaur arte.